Urte zaharrekoa malaugarren domeki, mes fiantza eta gaitzapenak zehartzen den dabe Jesusen mesua. Evangeliotan sarritan entzuten edo irakurtzen dugun Jesusen gaixoak, zauriak sendatzen dituala edo deabroak bota egiten dituala. Eta horrek postu egiten gaitu. Eta gainera jaingoikoaren mandatarien Ezekiel edo Jesus beranen evangelioan ikintzak noizean behingo ikintza direla uste dugu. Aparteko garrantzi bakoak orokorrean egiten daben ona, eragiten daben gaitzespena baino askoz handiagoa dalako. Ezekielek zeinek Jesusek euren egitekotan gaitzespena jasaten dabe. Nire uste apalean idazle santuek jaso eta idatzi dabez, jangoikoaren hitzaren ganako eta jangoikoaren behin betiko hitz dan mesian ganako gaitzespen horrek. Une gogorrak dira, baina ezinbestekoak eta jangoikoaren mandatariak beragaz bereiztera bultzatzen dabez. Eta hori garrantzitsua da, bestela zeukien ondo ulertuko euren egitekoa. Askotan geu be sentido egin dugu gaitzespen hori. Jangoikoaren horrean temati eta bihurri dirala, ohartarazoz. Jainkoak Israeli esangura deutzana esatera bialdu dau. Jainkoak Ezekiel gertuenak dabe konfiantza gitzien Jesusengan, baina gorko idazkiak lagungarri dira bereizteko. Jangoikoak gura dagoana hotz egiten badugu, lehenengo alaberandago, mesfidatia gertuko dira gure aurrean. Hotz egiten duguna jangoikoaren hitza dalako, eta ez gure kontzientziak baretzeko, atzakitzat hartzen dan moralkeria ideologikoa. Horrezagatik, askotan pentsatzen dugu, geure eskutan dagola hau egitea edo besti egitea, eta San Pauloren Korintotara egindako gutunetan agertzen da. Jangoikoaren deia gure olesitik be, eta horten da. Eta gu gauz deituta izateko barriona. Eta barriona izateko guri tokaten jaku, eta ez beste inori gure olesitik barriona zabaldu. Barriona zabaldu eta olantxe, bida jarraitzea. Horrezagatik, gure asmoa, kontzientzia baretzea bada, sinesmen sisteman bizi delako ete da. Ikasleen asmoa entzulei, barriona helarazotea bada, asmo hori agertzeaz batera, norbaitek gaitzetxe egingo dau. Entzule kontu garrantzitsua batez konturatzen ez badira be, hau da agertze horrek epaiketak azkeago izan egingo dituala. Itxurakariak gain ditu eta benetan zer dinan agertu ahal izango dabelako. Ikaslea ondorioz bakarrik geratuko daiteke, baina ez bakartuta. Espiritu Santua berangan dalako. Jerusalera aurreratu ahalai Jesusek bizi izan eban, bakardea dagaz bat egitea. Arrekoa malaugarren domeka honetan, lehenengo etoitza dinosku. Hoi jainko, zure zenean beharetzeaz jaso egin dozu jausita egoan mundua. Emon zure fededunei, egiazko pasko poza. Bekatoren bustarpetik askatu dozu zanok, gozatu dagiela betiko zoriona. Domeka honetan otoitza Kristok beheratzeko modua zazten da. Hau da gure izaera beraganatzen dau jatorrizko pekatuak botata, itxegin duzan lekutik altzateko. Horrek postasun santuaren arrazoia, pasko posa dino, postasun santuk arrazoiak emoten deu. Gure fedea, gure egietakaz gardendu behar dugu. Bizta bizi posariotako bata. Hau da, pekatuaren esklabota txatik askatu gozuzaletasun betiereko asko zatzeko bidie. Kristo bekatoretatik libratzen gaitu, eta zeruko ateak edegitzen deuzkuz orain, gutako bakotzari ate hori gure bizitzagaz eta gure egitzeagaz bultzatzea dagokigu. Eskaintzen dutxugun opari honek garbitu gaizala jauna. Eta eroen gaizala egunetik egunera zure seme Jesukristoren bizi barriak geugan agertzera. Oparien gaineko toitza honetan jaunak eskatu egiten ditu, edo beto esan da. Guk eskatzen deutzagu aurkeztu dugune doeak guretzat Jesukristoen gorputz eta dola izan dadila. Eta horrela, egun batean zeruko ateak ireki beharko bizitzan parte hartzera eraman gaitzala. Izan ere, sakramentoa dira gutako bakoitzak gure ministerioa egiten dauan lekua graziaz bizitzeko, eta gero graziaz bizi mundura
eroateko. Zure semea gure salbatzaile bialtzaraino maite izan dozu eta mundua. Pekatuan izan ezik beste guztietan gure antzeko egin dozu. Zure semeagan maite zenduana, guan ere maitatzeko. Are zure esaneko izanik eskuratu duzkuz barriro. Guk zure esaneko ez izateagaitik galdutako ondasuna. Urtean zeharreko domeka 7. prefazioa, Kristok esaneko izanez salbatu gaitu. Prefazio hau apur bat kontra esakorra da. Kristo munduan irakasten aurkitzen dugulako. Nazareten irakasten eta ikusten dugu, inok edo gehienok ez dagoala, aintzakotat hartzen bere irakazkuntza. Eta ez da begon hartzen betiko bizitza berba direla. Beraz, beharrezkoa da lehenengo otoitzak errepikatu duzkunez eta barrio errepakatzen duzkunez. Antzinako profetalez. Itxekin irakastera etorri jakunak bere bizitzaz eta ekintzaz jangoekoaren maitasunaren bidea erakusten duzkun. Prefazioa dinosku moduan. Horrezgatik Kristo gure antzeko da, ia gauza guztietan pekatuan izan ezik, holan kristauak zerura iristeko egin Daviden bakotzak bidea zein dan erakusteko. Hau da, Kristok maitatu eman lez, maitatzea. Horrek dakarzan zailtasunen barri izan dabe, eta holan erakusten dugu sakramentuen graziak. Gure baitan, pekatuak hausten dauana, berrerazten dauala. Mugari bako zerue maitasunaren doaiz janaritu gozuz. Jauna, eizu lortu daiguzala salbazio frutua, eta beratzi gaitezela beti zeu goresten. Eukaristia bukatzean jaunak ondasunez betetzen gaitu, eta salbamenaren doain horiek erdiesteko ahalmena ematen duzku. Eta horrela, jangoikoa goresten dau. Hitzez laudatzen dugu hau, pentsamentoaz laudatzen dau, eta obraz landatzen dau. Fede komunikazioari lotutako hitza, bizi itxaropenei lotutako pentsamentua, eta maitasunari lotutako ekintza, haragitzea da gure deia.